Tú no puedes volver atrás. Aisialdirako eremu eder honetan, kartzela bat egon zen behin. Bainuetxe izandako horretan, milaka emakumeren bizitzak suntsitu ziren. Aspaldian lausotu ziren eraikinaren arrasto fisikoak, baina bertan bizitakoaren eta sentitutakoaren lorratzak bizirik daude Mikel Etxabururen Mantxalingo alaba poema liburuan. Mikel, ze leku ederrera etorri garan? Saturranen, hondartzan, lasai-lasai, leku berdina eta zenbat historia ezberdin denpora baten edo bestien. Bai, basote bat. Toki hau da magikoa da. Bere zentzu honean eta bere zentzu txarrean bai. Bere zentzu honean tokia espektakularra delako eta gure gutako askoren bizitzaren parte ezinbesteko denako. Eta bere zentzu txarrean, ez orain denbora pasara eta disfruterako tokia den hau zelan garai batean represiora bideratutako kontestu bat izotzen, ez da? Eta honek, kontestu honek hori dana batzen du, oso kontraesankorra da. Da, ekaitz batean egotea moduan, ez da? Edo gaurko guraldia moduan, orain txateratzen da eguzkia eta gozanago. Eta orain txateratzen dira bizkatez, euri puntuak eta horrez epentzo ematen dit, eta hori guztia da nik uste du Saturraran. Baina bai, magikoa da, itzela da, etxea da. Saturrerango kartzelako argazkia, zure poesia liburu berrian, Mantxalingo alaba. Zure poesiarekin gozatu dugu, orain arte, aurretik idatzita zaude liburu batzuk. Ezberdina da, hala ere, zure ibilbidean Mikel proposatuko diguzunak liburu honetan? Bai, ezberdina da, ze badauka gai jakin bat, bai? Tema jakin bat dauka. Igual ez da oso ohikoa poesian gai jakin bakar baten inguruan jostea poema guztiak. Igual poesia bada genero bat aukera ematen dizuna, poema bat gauza bati buruz, edo beste bati buruz, eta bizkator, anistasun hori jasotzeko. Nik autua egin dut gai bat hartzea ardatz, eta horren inguruan jostea anistasun hori. Baina danak beti berriro bueltatu behar da gaira eta gaiarekin lotuta egon behar da. Eta nik uste dut hor dagoela bizkat desberdintasun puntu hori badagoela horra. Eta hori bilatu dut, gero ez dakit zer lortu dudan, baina bentsatu hori saiatu naiz bilatzen. Eta idazterakoen behigarriko da, eta gero hitz egingo dugu liburuari buruz, lehenengo pertsonan idatzita, baina ze posiziotik idazten zuen eta bar, orain arte egin ez duzun ariketa bat izan delako. Begiren hau eta ondarru, bueltak egin da, Mikel dinot ideia, Saturraran beti etorri honan, eta esan, zezer egin behar da honekin hain gertu egon da. Ez beti, begira, hain gertu egon da, eta igual argitzekoa da ez eukitzea hor etengabean buruan, hau ez da, Mantxalingo alaba poema liburua buruan ez eukitzea, ez da horrela izan. Nik askotan begira egoten garrela eta ez dugula ikusten, eta begiratzen ikustera dagoen zubia beti kontzientzia da, eta begira egon gaitezken gure bizitza osoa eta zer gutxi ikusi. Eta nik uste dut urte askotan hori pasatu zaidala, begira egon naizela, gutako asko moduan begira gaudela, baina ez dugula eremu kontzientera eraman, hemen gertatutakoa, eta horrek ez digula egin eman baldintzarik aukerarik ariketa hori egiteko gero, ez? Eta, hain da gure egunerokoa, horregatik igual egite zaigula hain zail ikustea. Eta begiratzarekin kasi nahiko da konformatu egiten gara, ze gure toki erosoa da. Baina egia esan azkenengo urte hauetan bai, olako, kortozirkuituak ere egin dizkit buruan. Batez bet tokiark, leku fizikoak berak, emakume kartzelaretzen tokiak berak. Ikuste ditut autokarabana, ikuste ditut kotxea, ikuste ditut familia, ikuste ditut aurrak. Parkin handi bat hor, bertan utzi ditugu kotxiek, hor zan kartzelie. Karo, nok daki hori, ez da? Zu kotxea aparkatu duzun tokian bertan, hor zeuden, barrakoiak zeuden. Zu
kotxetik jaitsi zenen tokian bertan, ezin dugu jakin... Baten batek ze sentidu dauen, ez da? Hori da. Ze min sentidu dauen. Edo hor jolasten ari den aur hori, dagoen tokian bertan, beste aurren bat batxi, edo lapurtu, edo oztu ezote zuten, ez da? Eta irudi horrek azengo urte huetan guztian beti eraman olako fiska kortotrikuituak egin dizkit. Ze toki eder, eta ze toki gogor, ez? Ze toki parediziako eta zelako sufrimentua, zein min dagoen hor. Eta hortik joan ez gero ere ikitza, hortik saiatu nizera ikitzen poema liburua. Poema liburutik ikuskizun bat atera duzu, Bai. Poesiarekin eta musikarekin uztartuta, jendaren gozagarri, esango dugu, eta baten bat oso gertuen dakozune ikuskizun honetan, batuko zaigu bere elkarrizketa. Bai, Irina Alvarezek jongo gara gero, bai. Ikusi, konturatzen egin nintzen, poema sortu bala baseukatela barne erritmo txiki bat, soil bat baseukatela. Orain entzuten ari garen olatuen antzekoa, ez da? Begira entzun. Badator. Eta badoa. Berri dator. Hoie dire igual poematxo hauek. Olatu bakoitza, soinu bakoitza, poemara ero baten saiatu naiz, eta horren olatu sekuentzia antzeko bada. Horregatik ez dauka, poemoek ez daukate izenbururik. Izenburuak ipintzen nire ustez bere baitan, hasi eta kasi agortu egiten du poema. Hau olatu sekuentzia bat da, hola nahi dut bentsat izatea. Eta horrek ekartzen ziren bat izan pistak esate, hau, erritmo hori balin badauka igual musikatu halko da. Eta sortze prozesuan ja baneukan hori begiz jota. Eta amaitu nuenean, momentuan bertan ja hasi nintzen bizka makinatzen, eta badakizu zingarrak erdik geratu, eta hasi makinatzen, eta lagun asko ditugu, eta lagun onak, eta batzuk artistak dira, artistak eta maitagarriak, eta atea jo, eta ateakari zabaldu zaizkit, eta bai ordu beteko emanaldi bat. Dauka beti mania atxo ipintzeko, baina ez noa atxorik ipintzera, ez noa beti diminutiboan hitz egitera, ez da emanaldi bat, lan handia suposatu diguna, bikain pasatu duguna, izugarrizko alegina dagoena atzean, eta nik uste dut kontestua bikain irudikatzen duena, bai liburarena, bai garai hartan izandakoarena. Saturrarango kartzela. Irakurriko dituzun hitzak biluzik daude. Agian, zuk jantziko dituzu. Eta entzun nahi baduzu, kontatuko dizut orain arte isildutakoa. Mikel, Mantxalingo alaba? Nor zan bera? Bai, Mantxalingo alaba izan zen, hor, Añorgan, Donostitik oso hurbil. Ba omen zegoen, tinoz, orain ez dago, baserri bat Mantxalin deitzen zena. Hori bota zuten eta orain unifamiliarrak ere ekita daude. Hor, eta Mantxalin deitzen zen baserria, ezta? Eta hango ugazabak, hango Andra erizkoia zen, omen zen, eta horren beti eramaten zuen buruan nolako Mantxalin bat eramaten zuen. Eta horregatik da basiaren iznabe Mantxalin. Eta bere alaba, Mantxalingo alaba. Eta hor gertatu zen, neskatxo hori bere lagunekin eliza aurrean jolasten ari zen bitartean, sartu omen ziren fasistak Añorgan, eta ara non lehenengo eraila izan zen. Tiroz akabatu zuten umea, eta hor Añorgarrak orduan konturatu omen ziren, gerra zegoela, zeo zer pasatzen zela, eta kasi konturatu barik, Mantxalingo alaba neskatxo hori horren erailketaren ondoren, gerra kontestu hortan kokatu zen ja, Añorga eta baita be gure herria ere bai. Titulua jarriko dio poema liburuari, Mantxalingo alabak, besteak beste emakumea hotxa entzungo dugu, ezberdin gerran be gizonak eta emakumeak bakoitzari berea, esango dugu, oso testinguru gogorra dalako guztientzat. Bai. Baina emakumeek ere sufritu zuten, eta agian isilarazita geratu den istorio bat izan da hori, eta purtsu bet berreskuratzea aldera esan dugu, Saturranen, eta berton kokatuko gara, eta bertoko kartzela purtsu bet abia puntutzat hartuta, liburuak eta lesberdinak izango ditu. Apurtsu bet hasiko gara, ez da? Itxasertze honetatik. Bai. Gerretan, eta ez gerretan ere, askotan emakumearen figura ostenduta edo itzalean geratzen da. Bereziki gerretan, ezta? Eta ez dut uste zilegi denik. Gerrak eremu guztiak ukitzen ditu, danak blaitzen ditu. Zelan ez? Andrarena, ez? Garai hartan.
bentsat, etxeko Andrearena, eta baita be, etxeko Andre militantearena, eta baita be, Andre militantearena, eta baita be, militantearena. Bai? Horietan abarkatzen dituelako pertsona batek. Baina beti geratzen da hori itzalean moduan, eta nik nahi nuen bereziki hori ekarri lehenengo planoa. Gerra zibilaz hitz egiten dugunean, normalen beti hitz egiten da frenteari buruz egiten da, gerra sentido estriktoan hitz egiten da, baina horren deribadei buruz askotan ez da hitz egiten. Eta deribadak izugarrizko garrantzia hartzen dute edozein konfliktotan, edozein kontestutan. Eta berezik nahi izan dudana da emakumeen ahotso hori lehenengo planora ekarri. Eta ez edozein emakumeena. Saturrarango emakume kartzelan gatibu egon ziren hoiena. Noski nire begirada poetikotik eta bueno, ez da kronika bat, ez da? Da neure ukituekin, neure usteekin, neure sentsazioekin, neure tokitik egindakoa da, baina bai, niretzako oso importantea da emakumearen begirada hori, neure ustekoa ekartzea lehenengo planora eta hortik ere abordatzea konfliktoa. Lurrazpian bizi direnei eskainita? Bai. Lurrazpian batzu fisikoki bizi dira, bizirik jarraitzen dute oraindik, justiziarek egiten ez den bitartean bizirik jarraituko dutelako, eta ondoren ere bai, beste ere bateratan formatuta. Eta gure oroitzak ere oraindik lurrazpian bizi dira. Gure herriko kunetak, bazterrak, izkinak biziz eta sufrimenduz bekeak daude oraindik. Eta horiek desenterratu ere nahi izan ditutegin. Baina bai, nik uste badakogula behar, meni bentzat badoka behar handi bat, eskuekin, atzekin, hortzekin, edozerekin, bihotzarekin, edozein horrek honorekin lurra goldatu eta lurrorek isiltzen duena, izkutatzen duen hori agerian usteko. Aipuetako bat, Josefina Laundertorena, marabila zen aiztarena bai ez da, jakingo banu, non dauden, azka egingo nuke hartu arte, apurtxu bat behar dalako bai ez da, da justizia izango da, oroitzen lan hau justizia izango da bai, zauri horiek izteko eta isilpean geratu dan, eta, bainongo rekonozimiento bari geratu dan historio bat azalerazteko, aurrera goazelako eta alabearrez aurrera goazelako, baina merezi du bai ez da, oroitze ariketa horrek aurrera egiteko beste duintasun bategaz. Hori ere bagara, ez badugu oroitzen ez dena, gure gogoan akorduan ez dagoena, ez dago. Eta nik hori ez dut aguantatu. Hemen gertatutakoak, hemen eta beste hainbat ogitan gertatutakoak, ezin dira ahasturan hor utzi. Ezin dira, gure orainari kentzen diegun zatia da. Eta gure etorkizunerako kontuan hartuko ez dugun zati bada. Eta ostras, ematen di gainera bera aurrera begira kontestu edo egoera bereziak datozela norabide hortatik eta uste dut premiazkoa dela oroitzea zer gertatu zen gure herri hontan, berriro ere sekula santan gerta ez dadin olako ezer. Nik Karmele Jaioren liburua gomendatzen dut, Maitasun kapitala. Berak argi azaltzen du, azkenean maitasuna, maitatzeko modua sozialki eraiki egiten dugula, ikasi egiten dugula. Neskei eta mutilei gainera, emakumei eta gizonezkoei, modu ezberdinean erakusten digutela. Bere novelan argi ikusten da, maila teorikoan, pentsatu arren kontrolatzen dugula, askotan olako harreman toksikoetan edo menpekotasuneko harremanetan eror gaitezke, eta historia guztian zehar, elementuak eta ariak ematen dizkigu maitatzeko moduak desikasi eta berriak ikasteko. Nik uste dut, liburu honek aukera ematen duela lagun artean irakurri eta afaloste batean edo maitasunaren inguruan hitz egin, bakoitzak dituen sekretuak konpartitu eta zerratik ez, desikasi eta maitatzen ikasi. Azaltzen du baita ere maitasun mota asko daudela eta azpimarra jartzen du lagunen arteko maitasunean. Oroitzen dugun hori gara, poemen hasieretako bat, hasieran esaten duzulako, entzun nahi baduzu kontatuko dizut orain arte izildutakoa. Badagakoetako bat esaten on gara, hementxe gauden lekuan, zenbat emakume egon zian berton. Bai. Ontxe gauzen lekuen. Podeira idazkinik hor, hementxe, zeuten egu bain,
lasai, Mina sufritzen, zepa iratu zuten emakume hauek. hain gustora, ez, gaude toki hontan, zema sufrimendu. Nik imaginatzen dut, eta imaginatu egiten dut, bai? Imaginatzen dut emakume, Berton Gatibu, nire semea edo alaba behin 3 urte bete eta gero hemendik kanpora eramana, ni jakin gabe nora, ze balintzetan eta norentzat eroana, ni bere utxunea eta bere falta eta bere aldarria egin nahian, arean, hementxe bertan olatuen parean, nire semearen edo alabaren izena idatzi, eta olatuak zelan ezabatu egiten duen, etengabean ezabatu egiten duen gure memoria moduan, ezabatu egiten duen. Nahiz eta berriro idatzi, berriro olatu etorriko da eta ezabatu egingo du. Eta bizkat horri lotuko nuke hemen, eta orain begira nago, ez? Berari begira nago itxasoari begira, itxaso zati honi begira nago. Eta aprobetxatu nahi dut, itxaso zati hau, eta itxaso zatiari begira salatzeko. Salatzeko isilik geratu zelako. Eta ezabatu egin zituelako, hemen Gatibu zeuden emakume hoien sufrimenduak isilaraz egin zituelako. Itxaso zati honek, uda baina eder den honek, bazekizkien desagertutako seme-alaben izen abizen denak. Bazekizkien hemen Gatibu zeuden emakume hoien guztien izen abizenak. Eta ez zuen olatu bat bera ere altxatu horren kontra. Eta nik hori gordea diot itxaso zati honi. Eta uretan sartuko balima naizme zure zabelean bainu bat hartzen, ez aita astuko konplize izen zeinela. Alandabe Mikel, esan duguna, apurtxoetarik eta ezberdin egin da, zure obran itxasoa agertzen dalako, baina itxasoa zen metafora handia dan. Itxasoa zabaltasuna izan leike, infinitua izan leike, ekaitza aserrea izan leike, gauza askotarako baliogarria da metafora, bada askatasun metafora bat bebai, erabili duzuna, baina esan duguna, liburu honetan, bestera batera zatoz. Bestera batera zatoz, itxasoarekin, bestera batera zatoz, amarekin esate baterako. Seme moduan amari idatzia zaralako aurretik, orain esaten dugu. Amak, seme-alabak galtzen dituenean, ez dau berbarik ez izendatzeko. Ze utxune geratzen dan. Basatoz kontrako ariketa bat egiten apurtxue liburu honetan. Justo zirkulu antzeko bada, ez? Aurreko poema liburuan ahaztu baino lehen amari idatzen nion, eta orain amak idazten dio semeari. Kontestu oso diferentean. Eta egia da itxasoa handi da. Beti da handi. Apal dagoenean be handi da. Azerretzenean handi da, maitasunean be handi da. Itxasoa beti da handi. Eta isiltzen duenean be handi da. Asko isildu duelako. Eta gainera gure etxean itxasoa beti, etxean bizi izan da gure itxasoa, ze guk aita arrantzale izanik txiki-txikitatik eta bere eriotzera arte, oso hurbil sentitu eta bizi izan dugune erenbua da, espazioa da, eta beti ulertu izan dut handitasunetik, azerretik eta maitasunetik, eta orain salatzetik, baina beti handi itxasoa. Zemata berazten gaituen jakiteak bebai, ez da hortatu dan gure inguruan. Esan dugu, 59 poema joan, eta etorriko direnak, 3 ataletan banatuta, Saturrango larrosekin hasiko gara, gero apurtxuet sartuko gara gerra kontuetan eta bebai, Neruder Naikuren bat ere erabiliko duzu, zema sufritu zuen, Txileko poetak bebai, bere, azken egun horietan ez da, estatu kolparekin eta bar, eta gero amaituko da bebai, 3. atal horretan, egingo dugu, bidaitxue denporan zier bebai, eta gure ezberdinetan zier. Lehenengo hasten da Saturnalekin, Saturnango larrosak, bai? Aipatu duen guztiagatik, bertotik bertora, eta hemendik abiatzen delako nire narratibaren o kontakizunaren epizentro hau delako. Karo, epizentro honek badoka kontestu bat, da gerra kontestu bat. Eta beraz, 2. atalak ematen dio gerra kontestu hori gehitzen dio. Ez banuke gehituko gerra kontestu bat, Saturnango kartzela modu isolatuan ulertuko nukeen, eta ez du nahi hori. Saturnango kartzela ematen da kontestu sozial historiko bat ematen delako. Bestak beste mantxalengo alabak existitu direlako. Hori da. Horregatik ere portadan 2 elementu dina hartzen dira, ez? Bat mantxalengo alaba gerraren abiapuntu moduan, eta gero hortik abiatuta Saturnango kartzela. Beraz, 2. atalak ematen dio kontestu politiko bat, edo sozial bat, edo altxamendu fasistaren ondoren gertatutako horiek.
ekarri nahi izan ditu bizkatorra, ezta? Eta gero ja, eta hirugarren atala da bizkat horren garapena ere bada, ez? Hirugarren atalean berriro lehenengo pertsona salto egiten da, eta hor berriro somatzen da, falta, hutsunea, gerraren, ez, deribada horiek. Lehenengo pertsonan, Mikel, ariketa hori egin duzulako, egoera ezberdinetan kokatu eta kontakizun egin, oso era poetikoan, poema oso laburrak dira, oso irakurterrezak dira, zer bidai polita dan gogortasunien, baina zer bidai polita dan, zer liburu polita dan? Saiatu naiz, zeo zer polita ere egiten atsegin irakurtzeko eta ahal denik eta kakotxarten irakurterrezen. Nahi dudalako komunikatzea, nahi dudalako hemen gertatutakoak nire begirada poetikotik zikiera beste norbaitzuen gana hurbiltzea. Horregatik saiatu naiz barne ritmotxo bat ematen, olatuen antzekoa, olatuen sekuentzia moduan, ez? Olatuen sekuentzia normalean 4-5 sekuentzia izaten da. Gero tortzen da une bat, gero berriro bat beste 4 edo 5 sekuentzia bat hortzen da, ez? Saiatu naiz barne ritmo horrekin, saiatu naiz josten poemak. Ez dakit lortu dudan, guando saiatu bentsat, bai saiatu naizela. Elisa Victoria idazlearen Otaberra liburua, kariñoa ere ez dio, ze liburu berria da, 2023koa da, baina da azken aldian irakurri ditudan liburuen artetik gehiena gustatu zaidana alde handiarekin. 89. urtean du abiapuntua, protagonistaren nerabezaroan, Otaberra izeneko herri txiki rural batean, eta urte horretan gertatzen da protagonistari bizitza betiko aldatuko dion gertakari traumatiko bat. Novela nahiko tristea da berez eta oso mamitsua, gai oso transzendentalak ukitzen ditu, denboraren joana, galera, laguntasuna, dolua, errua. Nik tita batean irakurri nuen eta bukatu orduko berriz irakurtzeko gogoa sartu zitzaidan, ze dago zoragarriki kontatua, ez da bakarrik ze kontatzen duen baizik eta nola, jolas asko egiten du formekin, narratzaileekin, baliabide literarioekin, eta lortzen du artefaktu literario benetan ederra. Gustokoa dudan abanguardioko liburu bat, 9 pantalones da, Vladimir Mayakovskirena, 20. mende hasierakoa, eta asko gustatzen zait, oso liburu urbanoa delako, kaletarra eta era berean surrealista. Adibidez, gainera, sintaxiarekin jolas batzuk egiten ditu, liburu guztia poemario bada, liburu guztia dago letra larriz idatzita, komari gabe eta oso puntu gutxirekin. Eta eskaintzen digun beste berezitasun bat da, oso sakrilegoa dela, bertan poeta zeruraino igoko delako eta jangoikoa hilko du. Asko dira, esan dezagun, aro belegia, Lizar Begoñarena. Bilboko San Frantziskon bilete urdin bat oparitzea edo lixa batekin alua sikatzea berdina da. Isiltasun asko gordeko dute poemek barruan, min egongo dalako, beldur egongo dalako esaten gabiltzena, baina maitasun asko be bai, eta edertasun asko, esan duguna Mikel, eta joan etorrian datorren erritmo honetan, musikariz lagundu zara Irina zen moduz? Oso ondo. Irina, Jon eta Nerea, besteak beste, liburutik ikuskizuna sortu duzuelako. Bai. Zen buzko lana izan da, zen buzko esperientzia izan da, apurtxu bet, danok batzie, lehen apurtxu bet esan dugu hasieran, Mikel, lagun honez zinguratuta egonda, baten bat iristen daia honelako proiektuak egiten eta taldiek sortzen, ez da? Nik baldintza bakarra, eta da, pertsona naturala. Hori zen eta izango da aurrera begirabe, baldintza bat eta bakarra elkarrekin lan egiteko. Pertsona naturala, bere osotasunin, gero izango gara, edo izango dira, virtuosoagoak edo hobea dana dela. Baina ez balin badago gure artean konfiantzarik, ez balin badago gure artean sanidade bat. Elkarri izateko, Mikel, ze ondo, edo Irina, ze ondo, edo aldatuko dugu hau. Eta horrela, elkarrekin eraikitzeko ezinbestean, konfiantza behar da. Senpelar Dokumentazio Zentroa, 1981 urtean, jarri zen martxen, Bertsozale Elkartearen proiektua da.
Bertsozale elkartea 1987an antolatu zen. Bertsolariak autoantolatu edo ziren garai hartan, eta hasieratik asmoetako bat izan zen artxibategi deitzen zitzaion orduan, baina bertsolaritzaren ondare hori dana edo ez, sortu nahi zuten eta sortzen ari zen dokumentazio hori dana antolatzeko gune bat. Dokumentazio zentroa bertsolaritzan espezializatutako zentroa da. Bertsolaritzak edo ez, sorkuntza, kultur sorkuntzak bere jardunean sortzen duen informazio eta dokumentazioa bildu egiten dugu, egitasmo desberdinen bidez, gero hori antolatu eta gero hori plazaratu edo erabili nahi duen guztiari eskaini egiten diogu. Esan bezala, dokumentazio, jasotzen dugun dokumentazioa askotarikoa da. Bertsoak ezaugarri desberdina asko ditu, eta ahalegintzen gera bertso sorkuntza hori euskarri desberdinen bidez eta jasotzen. Hortarako, batetik hasteko informazioa, bertso saioak eta jardun hori plazetan noiz, nola ematen den, ze bertsolari arituko diren, eta informazio hori dena jasotzen dugu. Gero grabazioen bidez, biltzen da bereziki bertso sorkuntza horrek daukan eduki nagusia, ahozko jardun bada, plazetan ematen da, eta hori bere gune naturala hori da, eta bertan dagoen publikoari eskaintzen zaio, baina era berean horrek gero beste erabilera batzuk izan ditzan, komeni zaigu hori jasotzea, grabazioetan, argazkietan, eta gero berrerabilera bat egiteko, Hasteko Bertsozale elkartearen proiektu nagusia da eta Bertsozale elkartea beraren dokumentazio gunea da. Baina era berean sorreratik dauka zerbitzu publikoaren nahi hori eta hola ateak zabalik dauzkagu ordutegi batez eta orduan nahi duen jende guztia etorri daiteke eta etortzen den bertaratzen den jendea askotarikoa ikerlariak, bereziki ikerlariak, zaleak, saio bat antolatzeko argazkiak behar dituenak, edo liburu bat konsultatu nahi duelako, edo datu jakin bat, edo bertsolaritzaz zerbait ikasi nahi duelako, edo bertsotan ikasi nahi duelako. Zaila iten zait bat bakarra aukeratzea, eta esango nuke proiektu desberdinen bidez, edo hor sortzen den dokumentazioa edo dokumentazio kate hori edo nabarmenduko nukela. Hortik ateratzen dugu, ze bertsolari kantatu duten, zeri kantatu dioten, ze doinu erabili duten, irudiak dauzkagu, ahotsa daukagu, ordan hori dana tratatu egiten da, eta gero noski hori ikertzaileentzako, erabiltzaileentzako sekulako informazioa da. Eta horrekin danarekin transkripzioak nola egin, eta transkripzio horiek eta jasotakoan, eta audio horiek prestatutakoan, antologia horiek edo bertso korpus hori eskaintzen dugu. Adibidez, batean bilduma, dala plazaz plaza urtero egiten den dagoen bertsogintza horren antologia bat, eta hortarako material hori dana konsultatu, prestatu, eta editatzen da, eta publikazio bezala bai paperean, eta gero online ere eskaintzen duguna. Mozko esperientzia izan da irinda, esaten gabiltz, eta gainera orain aurretik kafetxu betartzen eta irakasle izan zen, ikasle, eta hortik lagun harreman bat, eta kasu honetan zeu musikatzen, liburutik datozen poemak, ikuskizun baterako, nola batu zarete taldekuek eta ze moduzko lana izan dau guztia taula gainera eramatea? Hasiera batean Mikelek bidali botazian lehenengo mezua. WhatsAppez zara. Bai, hori da. Eta, proposamen egin zian eta berehala esan nion baiet. Eta, Nerea Zuloaga abeslariak melodia batzuk sortzen hasi zen eta niri Mikelen bitartez heldu zitzaidan lehenengo melodia bat.
nerea ezagutu barik, ezagutu aurretik, eta horria ikusi nuen nivel honiko handia zela, eta gainera melodiak ez zela melodia simpleak, ez? Hor lanketa asko egon zitekeela horren atzean. Eta egun batean elkartu ginen hirurok, ikusi nuen ere oso eurentzat oso garrantzitsua zela hori benetazko pertsona naturalak, Mikelek esan duen moduan, eta ikusten nuen hor ez pertsonen lanketa bat zegoela, ez? Edo harreman zaintza bat, horrelako bat. Eta seginen hor pentsatzen aber ze beste laugarren pertsona bat egon ziteken hor gure lantaldean, akordeoia jotzen, eta bueno, Jon Gardoki etorri zitzaidan burura, ezagutzen nuen aurretik beste proiektu batzuetan elkarrekin egon garilako, eta berehala seginen hori, Nereak sortutako melodia hoiei forma ematen, ez? Nerea eta bizok lagunek, Mikel, eta gero esan dugu, bibolina eta akordeoia ikusiko ditugula holtza gainean, agian ez di behainoikoak dien instrumentuk eta bakoitzak badu bere helburua, ez da? Jo, begira, neukan kriston dudi eta kriston seguridadi, bi gauzak. Kriston seguridadi, pentsaten ebalako akordioik, ez? Garai bat irudikatzen da bela, ez? Garai iragan bat, ez du nahi ezan etorkizunik iradokitzen ez duenik, baina iragan bat, base bat ematen duela, eman alduela, eta gero horren gainen eraiki zitekeela, ez? Intziri bat, agudo bat, emakumeak, ez? Sufrimendu hori, min hori, horren gainen eraiki zitekeela. Instrumentuen inguruan hori neukan oso argi eta kriston zalantza. Zaten nuen, bale, horrein nire burau funtzionatzen du, baina gero ez da benetan praktikan funtzionatuko duen edo ez. Eta horrela hasi ginen. Eta gero batu zirenean Jon eta Irina eta Nerearen ahotsa gehitu zitzaionean, eta hasi zirenean batera sortzen, esan nuen, bueno, bale, hau asko hurbiltzen da, nik buruan neukanetik. Egongo da aukera zuek ikusteko, da galdetuko zut, aurrera begira, da datorren ikasturtien eta badaukazuelako zita batzuk lotuta, baina kaina hasieran badago oso berezia izango dan, emankizun bat berton bebai. Bai, ekainaren 7an, arratzaldeko 7etan, hementxe bertan egingo dugu emanaldia. Eta nik uste dut emozionatuta gaudela kontuarekin, ze honek tokia daukan karga simbolikoa, ez? Karga kontestuala, brutala da. Emanaldiaren erdia tokia da. Eta ero besteak gure esku joango da. Eta berezi izango da berezia delako, eta gainera bereziago egingo dugulako. Nik dut esperientzia bat bizitzera torreko garela, guk egu ere bai. Eta hor dago gonbitea. Eta bai, datorren gero ikasturtean zehar beste hainbat herritan egongo gara. Momentuz baitugu lotuta 7, 8, 9 toki, eta... Egongo da aukera zuek ikusteko, nahi duenarentzat orduan. Bai. Ez dakik galdera pertsonal bat, Irina? Esaten gabiltzalako, Mikel Dabizok, adinkide hor gitxi gora bera bagabiltz, eta guretzape, momentu baten konturatzen gara edo esaten digute hemen kartzela bat egon dela, emakumiena, eta geratzen gara guzti zabalik, bai, gerrako kontuek eta, amun bat bitartez, apurtxu bat badakigu. Zuia, nahiko gaztiago izan da, gerrako kontuak eta hemengo kartzela eta zelan hartzen da, zelan bizitzen zu, horren barri badaukazu. Hasiera batean ikusten duzu horren muina, ez? Eta azten zara apurra zure kabuz ikasten. Azkenean Mikelek sortzen dut lan klik hori, eta ja hor sortzen da, ez? Jakin min bat nire barnean. Segurazki ez da gai bat zure egunerokoen presente egon dana eta horretaz pentsatu duzuna. Ez dut sekula pentsatu orain arte. Eta hasi nintzenean hori, Mikelek proposatu zidanean, hasi nintzen apur bat irakurtzen honi buruz, zer egun zer hemen, zer ez.
ze tresna ona, musika, esango diot, Irinari musikaria zaralako proiektu honetaz gain, azabiltze bai, kantuak egiten da ganera jendearen eskutan eta jartzen eta, kontatuko didazu zertan zabiltzen, baina ze tresna ona, bai musika, bai liburuak, edo zeinen gana iristeko. Bai. Transmisio lan hori egiteko, Mikel? Hemen badago transmisio lantxo batez. Belaunaldi desberdinen artean, badago ari bat, ari komun bat, eta ariak jarrai deza. Ari horre jarraitu egin behar du, bide horre jarraitu egin behar du, Horrek egingo gaitu, horrek ere egiten gaitu nor, horrek ere egiten gaitu talde, kolektibo, herri, ere egiten gaitu, eta herria, kolektiboak, taldeak, olako gozekin josten dira. Finean, jostuna ere banaiz, bagara, eta gero norberak erabakitzen du zer josi. Eta zelan hilbanatu prakak edo dana dalakoa. Baina bada jostelan bat ez. Jostelan bat gure iragana kontuan hartuta, gure oraina kontemplatuta etorkizuna irudikatuz ez. Hor dago soineko barria, hor dago. Eta hortan horri idatzen nahi diot. Orain eta gero, ere bai. Zahartzaroaren atarian jarri da egilea. Atzera eta aurrera begira, egindako bidea errepasatuz, eta datorren aldiari begira baikor eta duin. Sortzaile gisa, gela bakar baten ordez, etxe oso baten beharra aldarrikatzen du. Sofia, kantari ospetsuaren lorategian, pago bat agertuko da egun batetik bestera. Egoera ulertezin horrek ez dio gehiegi axola senarrari, ez da nahiko bitxiak diren auzoi ere. Sofia desagertzen den eguner arte. Thriller kutsua duen eleberri honetan bi ardatz daude. Batetik, 2040 urteko klima larrialdiak Euskal Herrian eragin duen krisi politikoa. Eta bestetik, sabotaje ekintzetan dabilen komando bateko kideen istorioa. Hemen gure atzean ditugun arroka ederrauek eskilantxarri deitzen dira. Eskila antzeko harriak direlako. Baina kondairak beste zeo zer dio. Kondairak dio, orain dela urte asko, nomada talde zabal bat bertoratu zela, eta nomada talde horretan omen zeuden neskamutilak Satur eta Aran, non bertoko zorginkeria batek eraginda ero biziki maite mindu zirenak. Satur arrantzale zen, eta egunero ateratzen zen arrantzan egitere itsasora, onaxe bertora, eta Aran gabetan zain egoten zen. Halako batean, baina, Satur ezen bueltatu, eta Aran zain geratu zen. Egun bat eta gau bat, beste egun bat eta bere gaua, eta horrela eman zituen egun eta gau batzuk. Eta konturatu zenean, ez zela etorriko, falta izango zitzaiola bere bizitza osorako, eskatu zion, barnetik, hementxe gauden toki bertatik itsasoari eskatu zion, Aranek, mesedez, bera ere Saturnekin batera eramateko. Eta kondairak dio, gau hortan, zarata izugarri bat, nabaritu entzun zela, hementxe, eta urrengo goizean goiz, arroka hoiek, Satur eta Aran bilakatu zirela. Eta Mantanengo alaba poema liburuarekin lotura eginik, askotan ere buruari galdetu diot, ia ber, Saturarango emakume kartzelan preso zeuden, emakume hoiek, beraien aurrak ebatzi ostu lapurtu eta gero, bertotik Aranek egin zuen moduan, zenbat alditan eskatuko ez ote zioten itsasoari, beraiek ere eramateko, haien alabekin, haien seme txikiekin. Baina itsasoak ez zituen eraman, eta berton utzi zituen, batzuk hiltzen, eta beste batzuk bekiko zain.